Pues hoy el Festival de Cine de San Sebastián. Eta gaur zorte handiko gara Donostiako zinemaldia eta ni neu ere bai, izan ere High Lifeko lantalde artistikoa eta teknikoa dauzkagu gure artean. Non, Juliette, pardon. Very happy. Pardon, il faut mettre ça dans l'oreille. Tenemos con nosotros a las Gure artean dauzkagu Nata Busek, Juliette Binoche, Mia Goth eta Robert Pattinson aktoreak eta bertako zuzendaria ere Claire Denis. Pentsatzen dut galdera ugari izango dituzuela eta prentxaurrekoarekin hasiko gara. Lehenbailen eser zaitezte mesedez. Egunon, Robert Pattinsoni galdetu nahi nioke. Kaixo, egunon berriro, Robert Pattinsoni galdetu nahi nioke galdera film honek bere aitatasun nahi hori esnatu ote duen eta nolakoa izan den aur batekin filmatzea ez dut uste erraza izango denik eta bestetik Claire Denisi galdetu nahi nioke nola sortu zen ideia hau eta nola etorri zitzaizun Robert Pattinson burura protagonista gisa. Egia da nire aitatasun instintua zabaldu duen, egia esan ez. Izan ere agertzen den aurra, Willow bera oso aur berezia da. Eta iruditzen zait aur horrek zorte handia duela, ohikoa dela, eta beraz ez da ohikoa barkatu eta ez da erraza izan. Baina aur batekin lan egitea benetan ederra bikaina izan da. Nolabait animalia basati bat edukitzea bezalakoa da. Etengabe sorpresa zarrapatzen zaitu eta adierazpenez betetako aur bat da. Niretzat Robertrekin lan egitea benetan animalia basati bat edukitza bezalakoa izan da. Etengabeko inspirazio iturri izan dut. Ez, egia da sarritan egin dut topo Robertrekin filmak eta hasi baino lehen. Eta berarentzat berak ez zuen oso argi, uste dut ez zuela agertokia oso ongi ulertzen hartan, eta nik gazte ikusten nuen, baina azkenean filmak eta hasi genuenean ulertu zuen, eta niri ikaragarri gustatu zitzaidan bere lana. Eta nola sortu zenuen filma, nondik etorri zitzaizun ideia? Niretzat da, ezta? Buruan aspaldian izan dudan istorio zahar bat da, txanpolekin batera pentsatzen genuen nolabait gizonezko bat bakarrik espazioan lurretik oso urruti, atmosferatik urrun, eguzki sistematik urrun, eta ez zeukana inonako itxaropenik berriro ere lurrera itzultzeko. Bertako kide guztiak hilda zeuden, eta bera bakarrik zegoen aur batekin, neska txiki batekin. Eta berak bazekien, batetik ezin zuen hil, izan ere aurra ezin zuen bakarrik utzi, eta beraz, erantzukizun bat zeukan bere gain, ordura arte inolako erantzukizunik ez zuenean. Eta bapatean bere bizimodua goitik bera aldatzen da. Eta hau emakume bihurtzen den momentura arte. Eta beraiek bakarrik geratzen diren unen arte. Kaixo, egunon. Filmean ikusten dugu indarkeria badagoela, sexua, berekoikeria,
Eta ia ez da maitasunik edo sentimentu gozorik ikusten inondik ere. Hori da, nik sentitu dudana, hori, sentsaziorik geratu zait niri. Iruditzen zaizu gizateria horrela bukatzera behartuta dagoela, hain forma oinarrizkoetara, hori da gure patua. Eta Robert Pattinsoni galdetu nahi diot, nola egin dion aurre hain pertsonaia itxaropen gabekoari edo desesperatuari. Nik erantzungo dut lehenengo, ni naiz hemen arduradun. Robertek ez dauka honen ardurarik, geixoak. Berak esana bete du. Esan behar dut ez nagoela bateria ados zurekin. Irudika dezakezuzuk zeuk, zeure burua egoera batean, non nolabaiteko kobaia indu jarrot bezala hartzen zaituzte, espaziotik urrun, eta gizateria ez da hori, gizateria solidaritatez beteta dago iruditzen zait talde horretan, espaziontziko talde horretan, eta haien bizimoduari begiratuta, badutela nolabaiteko gizateriaren arteko edo harreman gizateriaz betetakoa. Ez dira hain berekoiak, egia esan, bakarrik daude, bai. Eta sexua aipatu duzunean iruditzen zait oso hitz itxusia dela. Desira esan genezake, hitz egokiagoa da desira esatea, eta iruditzen zait hemen lurrean, badagoela jendartean desira hori, sexua bera hitz itxusia edo zikina iruditzen zait, ez da hori trasladatu nahi izan dudana. Ez dut uste nire burua desesperatuta dagoen gizontzat hartu dudanek, nolabait iruditzen zait, berak ez daukala planik, ez daki zer egin, eta hori gustatu zait. Izan ere gustatu zait Claire Denisek ere aurretik egindako filmen itxura, bertako filmaketa, eta hau ere gustuko izan dut, eta horregatik nolabait jakimina nuen nola gerturatu nintzatekeen modu fisikoan pertsonaia horretara eta lan honetara. Ez zait iruditu desesperatutako pertsonaia bat ez ari genenek inongo momentuan. Iruditzen zait egunerokotasuna bizitzen zuela, unea bera bizitzen zuela, eta beraz bitxia da benetan horrelako egoera baten egotea, izan ere norabiderik gabekoa da, eta ez dauka amaiera argirik, eta egin dudan lana interesgarria izan da, errola interesgarria iruditu zitzaidan. Kaixo. Bi galdera ditut, bat Claire-rentzat eta bestea Robert-rentzat. Lehenik eta behin Claire-ri galdetu nahi diot, ea beharrezkoa zen hainbesteko oinaze bisuala publikoarentzat batez ere, eta zer irabazi nahi duzu, zein asmo duzu benetan oinaze horrekin, oinaze bisual horrekin. Eta Roberti galdetu nahi diot, ea hau izan den bere ibilbidean egin duen errolik zailena. Eskerrik asko. Zeuk erantzungo duzu lehenik? Ez da zailena izan, niretzat errezenetako bat izan da. Claire benetan gustuko dudan zuzendaritako bat da, eta ikaragarri gustatu zait orain arte egin dituen filmen nondik norakoa esentzia, eta beraz erreza izan da nolabait zure burua eskaintzera, fidatzen zaren pertsona batengan, eta filmaketa oso ondo joan da, asko disfrutatu dut. Ez dakit, nola esan, baina egia da, konfidantza osoa nuela beragan, eta erabat aske sentitu naiz nire errola aurrera ematerakoan, beraz erraza izan da. Nik ez dakit oso argi ulertu dudan zure galderaren lehen atal hori, izan ere aipatu duzu indarkeria. Bai,
izan ere oinaze handia ikusten dugu filmean, bisuala den oinazea. Eta zein asmo duzu horren atzetik? Niretzat oinazea kondizio bat da, baldintza bat da, izan ere atxilo daude, preso baleude bezala, konbiktuak dira eta eriotzera daude kondenatuta. Eta beraz, eriotza korridorrera joaten bagara ikusiko dugu nola bertan daudenak sufritu egiten duten, nolabait euren bizialdia minutuz minutu, egunez egun bizitzen dutelako, ez dute etorkizunik eriotza korridore horretan. Eta talde honetan bestetik ausartak ere badira, izan ere saiatzen dira egunerokotasun horretan onena ematen edo egiten. Eta ez dut uste oinazea bakarrik ikusten denik filmean. Behar badalo hartu duzu, tarteka. Izan ere txera handia dago, goxotasun handia ere badago. Eta honekin zer lortu nahi ote dudan, ez dakit nik lortu dut, filma eginda nire asmoak bete ditut. Izan ere aktore hauekin lan egiteko aukera izan dut, egin dut lan hori, eta hori izan da nire asmoa, bete dut. Behar bada gainerako aktorek hitz egin dezakete esperientziaz, filmaketa honetan izan duten esperientziaz, bai Mia Agata eta Julieten rolak oso intentsoak, intentsikantikoak dira, eta begirada femenino hori ere badute. Hasi, Mia. Barkatu, galderaren erdia galdu egin dut. Zure esperientzia hitz egitean nahi nuke, iruditzen zait baduela ikuspuntu femenino bat, eta zure sentipenak zein diren jakin nahi nuke, bai. Egia da, zuzendaria emakumezkoa izateak berak baduela zer guztiko lehen esperientzia izan dut emakumezko zuzendari batekin, eta benetan Claire oso argia da egiten duen guztian, eta beraz zorteko izan naiz bertan parte hartu dudalako. Eta Claire denagatik, bere izaeragatik, bertako pertsonaia guztiak fazeta ezberdinak izango dituzte, irudimentsionalak izango dira, eta horrek egiten du bere filmak hain bikain izatea. Eta zoragarria izan da benetan nire errola betetzea. Ez dakit besterik esaten izan. Behaketa bat zen, behar bada zuk ere zure esperientziaz hitz egin nahi zenuen. Horregatik zabaldu dut galdera zure pertsonaiarekin izan duzun esperientziaz hitz egiteko, iruditzen zait. Benetan pertsonaia guztiak intentsitate handikoak direla, eta jakin nahi nuke zuen ikuspuntua. Zein den? Izuk hitz egingo duzu? Nik? Bai, aurrera. Hitz egin. Prentxaurreko bata. Polonieraz hitz egin dezaket, hori ere itzuliko duzue? Ez. Polonian ere filmatu genuen koprodukzio bat da, bai, halakoa da. Bueno, nik neure burua benetan egoera bitxian aurkitzen dut. Gaur egun oraindik ez dudalako filma ikusi. Iruditzen zait poz hartuko dudala ikusten, gaur gauean ikusiko dut, eta behar bada ondoren gehiago hitz egin ahalko dut filmaren buruz, eta esperientziaz, baina bueno, nire esperientzia bikaina izan da. Gehien gustatu zaidana bertako askatasuna izan da, Clairek daukan eta eskaintzen duen askatasuna izan da. Egia da, izan dugu gure gidoia, bagenekien zer egingo genuen, hori argi dago, baina gero behin filmaketara iritsitakoan bertan den Clairek berak eskaintzen digun askatasun hori, berari buruari ematen diona eta guri ematen diguna,
ematen digun askatasun hori, denei eskaintzen dien hori, benetan sarritan horren utxunea nabaritzen dut. Ikaragarri gustatzen zait askatasun hori, iruditzen zait denok behar dugula eta eskerrona adierazi besterik ezin dut egin horregatik. Niri dagokidanez, niri batez ere gustatu zitzaidan guk abuztuan egin genuen topo eta Klerrek eskatu zigun 2 aste terdi elkarrekin igaroteko eta horrela astrofisikariak ezagutu genituen, espazioko adituak edo mundu estelarretako adituekin elkartu ginen, igerilekuetan trebatu ginen. Beraz, egin genituen elkarrizketak 2 norabidetakoak ziren eta Klerrek benetan insistitu egin zuen bere ekoizpenean horretan. Aktore guztioi eskatu zigun bertan egoteko, elkarrizketa hoietan egoteko, eta horrela elkarrekin benetan harreman bikaina sortu genuen eta gero kolonian elkartu ginenean grabaketarako dagoeneko familia osatuta geneukan. Eta elkarrekin lan egitea, etzen lan egitea izan, baizik eta nola egin dezakegu, nola sortu dezakegu mundu hau, eta egiten genuen guztia erronka zen, ez genekiguelako, zehazkin ora agindua zen, izan ere askatasun hori hor dago, aipatu duten bezala, baina Klerrek zuzentzen duenean, ez du zuzentzen lehendik ere esan dut, berak behatu egiten du, besarkatu egiten zaitu, bertan presente egoten da, eta saiatzen da ikusezina den zerbait gida dezan. Eta beti harrituta geratzen naiz bere lan modua ikusten dudanean, izan ere ikaragarrizko maitasuna dauka, eta ez du inolako txorakeriarik onartzen. Berak sentitzen duen guztia esaten du, ez du gezurrik esaten, momenturo pentsatzen duena adierazten du, eta ikaragarri gustatzen zait hori, iruditzen zaidalako nolabait egia hori agertzen duela nire pertsonan bertan eta aktuatzeko moduan daukadan egi hori ateratzen du, eta gero hotelean ardoko patxo bat hartzeko aukera izaten dugu amaitu ondoren, eta hori ere bikaina da. Bai, nik esan nahi duke egia da Polonian grabatu genuen, koprodukzio bat delako Poloniarekin eskerrak, baina Agata lehendik ere ezagutu nuen Poloniarekin genuen koprodukzio sistema hasi aurretik, bera etzen koprodukzio aktore bat. Nik agertokian ezagutu nuen, zuzendari baten agindupean lanean ari zela, Parisen eta Londresen ere bai, eta Roberti eskatu nion nirekin etortzeko Krzysztof Wanilowski ikustera, bere antzezlan hori ikustera, eta gogoan dut nola Agatak dagoena, pilotuak berak bezalaxe, bera agertokian oholtzan zegoenean, bazen espazioko norbait, hori ikusi nuen, eta hori gehitu nahi nuen filmean. Eta orain badakizu, eta badaztenekien, ez da, bai badakit, eskerrik asko. Denetan ederra izan zen zu antzezlan horretara etortzea, bai? Keixo, nire galdera aktoreentzat da, film honek baditu hankaz gora jartzen gaituen eszena batzuk. Gauza batzuk ez daude oso argi, amaiera ere irekita dagoela iruditzen zait, ez dakigu zer gertatuko den. Zer pentsatu zenuten gidoia ikusi zenutenean? Bertako dena ulertu zenuten? Ez dakit neuk erantzun behar dudan, ez dut uste hain garrantzitsua denik dena ulertzea. Izan ere, nik astrofizikaz zerbait ikasi nuen, gidoia idazten ari nintzenean, eta oraindik ulertzen ez dudan gauza bat ikasi nuen, izan ere, zulo beltz batean sartzen garenean, pentsa demagun sar gaitezkeela eta handia dela, eta lehendik ez garela erre. Iristen gara leku batera, benetan, zulo beltzen berezitasuna dena non denbora eta espazioa batu egiten diren. Eta niretzat,
Ni saiatu naiz hori ulertzen, baina denbora eta espazioa elkartze hori ezin dut azaldu. Beraz, behar bada iluna izan da gidoia alderdi horretan ere. Eta ederki dago horrelaxe? Zulo batera sartzen garenen ez dakizu inoiz zer gertatuko den. Badakizu hor zaudela, bertan zauden jendearekin, eta nire helburua oso argi zegoen, ni doktorea nintzen, esperma hori txertatzen nuen, eta beraz, nik behar hori ere banuen, eta ez nakien zer egin, behar horrekin pertsonak ingurukoak maite eta gorroto egiten dituen aldi berean, ez nuelak ulertzen zergatik nengoen hor, eta behin jakinda ere, hainbat galdera agertzen dira, hau da gizateriak bere buruari etengabe galdetzen dizkion galdera horiek, bai lurrean, bai lurretik kanpo, geure buruari egiten dizkigun galderak dira, bai, eta niri iruditzen zait, behar bada, berak ulertu zuela nolabait Roberten pertsonaiak zergatik nahiago zuen kastitate hori, harremanik ez edukitze hori, eta horrek egiten du bestetik bertako bidaiaririk desiratuena, edo desiragarriena izan ere, berak ez du horretan sartu nahi pertsonaiak, eta iruditzen zait doktore ez dago bakarrik erakarrita pertsonaia horrekiko. Badu nolabaiteko txera bat, goxotasun bat berarekiko, eta hori agertzen da berarengana ohera joaten den momentu horretan. Bai, hor benetan indartsua zen, benetan maitasun itxuko eszena bat izan zen. Keixo, Claire Perutik nator, un salutado naiz, eta zera galdetu nahi nizuke, zure filme ikusten dudanean, hainbat erreferentzia etortzen zaizkit, Solarisetik hasi eta Tarkovskirena, beste Alien, 8. bidaiari iraino, eta hainbat film etortzen zaizkit gogora. Film horiek izan dute eraginik zuk gidoi idatzi zenuen momentuan, edota beste ideiaren bat bazenuen buruan. Eta Roberti galdetu nahi diot, dagoeneko pentsatzen dut Twilighteko estigma hori kendu duzula, Krepuskuloren estigma hori, eta film garrantzitsuak egiten ari zara. Noiz hasi zinen film pertsonal horiek grabatzen? Nik erantzungo dizut lehenik, eta ondoren Robertek, bai? Argi dago erreferentzia ugari daudela, oso importanteak direnak Solaris, pertsonalki da horietako bat, Tarkovskirekin iruditzen zait, badagoela zerbait bikaina agertu dena, ez Solarisekin bakarrik. Tarkovskik agertzen du nola zientzia benetan zerbait lurtarra dela, eta gizakiek soilik irudikatu dezaketela. Ez dugu alien horren beharrik, ez dugu monstruorik behar, zientzia fikzioa dagoeneko gizonezkoek eta emakumezkoek sortzen dute, eta horretan sinesten dut, erabat. Eta egia esan niri ez zaizkit bat ere interesatzen monstruoak, bosta xola zaizkit. Eta Roberti utziko diot orain erantzuten ea beste filmen bat egin nahi duen, ez dakit. Ez dakit, ez dut inoiz pentsatu estigmarik nuenik gainean, hori besteak esaten dute. Ni saiatu naiz egin dudan film guztiak, egia da, ni ustekabean naizela aktore, eta bueno, dena oso modu pertsonalean egin dut, eta egin dudan errol guztietan saiatu naiz pertsonalak egiten, eta nire guztia ematen. Azken filmak, behar bada azken film horietan urteetan lan egin nahi izan dudan zuzendariekin lan egiteko aukera izan dut, eta ezin
dut, ezin diot publikori inoiz esan nola erakarri edo nola egin, bueno, beste olatu bada, batzuetan hori olatuka doa, batzuetan urte batean publikoak pentsaera bat du, gero alde egiten da, baina bueno, benetan eskertzen dut, hainbat adituk eta ikuslek, kontaktu hori lortu baldin badute nire lanarekin. Kaixo? Nik aktorentzako galdera bat daukat, zer eraman zenuten etxera zuekin esperientzia honen ondoren? Nik etxera nire pultsera eraman nuen, eskumuturrekoa eraman nuen. Badakit ez nuela erantzun hori espero edo ez nuela hori nahi, baina nik kamiseta bera ere etxera eraman nuen, bai. Nik esperientziatik etxera eraman nuena da, ez dakit inoiz horrelako zerbait berriro sentituko dudan, izan ere jende multzo txikia ginen momentu horretan geunden eta ez dugu momentu hori berriro errepikatuko, beraz horko sentsazio hori benetan bikaina izan zen eta eskertzen dut ikaragarri, izan ere horrelako film bat egitea Clairren moduko zuzendari batekin eta gaina zientzia fikziozko filma da, benetan ikaragarria izan da, hainbesteko konfidantza edukitzea zuzendariarekin ere bai, eta elementu horiek guztiak gehitzen ditu esperientziak berak, eta beraz etxera joan nintzenean benetan asko ikasi nuela iruditu zitzaidan nire buruaz eta etorkizunean egin nahi dudanaz eta etorkizunean topatu eta lan egin nahi dudan pertsonaz asko ikasi nuen. Eta hori benetan etxera eraman nuen eta baieztatu egin nuen esperientziatik. Zer eraman nuen etxera? Ein batean iruditzen zait ez nuela horrelako espektazio, nik gidoitik atera nuen eta benetan oso freskargarria, oso inspiratzailea izan zen horrelako film bat egitea, oso berezia delako eta bertan berezitasun ugari daude etxera eraman nituenak. Egia da, zuzendari askorekin lan egin dudanean oso asko ikasi dudala. Eta egia da, nik baneki, eta Clairrek beti esaten zizun, nik badakit zehazki zer nahi duen, eta horrez dago gutxi egiteerik. Eta beraz, Clairrekin esperientzia bizi izana benetan oso prozesu organikoa izan zen, eta iruditu zitzaidan mundua, filmaren mundua bera oso naturala izan zela hainbatean, eta oso inspiratzailea izan zen, freskagarria izan zen etxera hori eramatea, inolako zentzurik badu behintzat esan dudanak. Nik etxera emakume eta zuzendari eder honekin egindako lana eta poza eraman nuen etxera, hainbat emozio elkarbanatu izana ere bai, izan ere Agatarekin ere asko egin nuen, izan ere guk filmatu genuen eszena bikaina izan zen, arrisku asko hartu zuelako, benetan arriskutsua dela iruditzen zaigu, izan ere badauka nolabaiteko distira, maitasun distira ikaragarri bat, edozein momentuetan agertzen dena, eta hor arriskutsua da berean Roberten aurren egotea, ez dakizulako inoiz nondik joko duen, eta André Benjaminekin ere bai, benetan bere arima benetan hor norea izan da gogoen pertsona bat da, eta asko ikasten da beragandik, eta Lars bera ere ambizio handiko pertsonaia da, eta bere ibilbide horretan horrela pentsatzen du, eta berak nolabait konkistatu egin nahi izaten du filmetan errori, eta gainera mila gauza proposatzen ditu, erdibiluzik dagoela ere bai. Bai, bereziki erdibiluzik, bai. Eta
egia da dena izan zela, gutako bakoitzak emandako momentu oro berezia izan zen, handi eta ekoizleak ere antzeuden, benetan ahal genuen onena eman genuen, eta hor ikusten dugu nola Claire ere borrokan ibili zen denborarekin, lokazioekin, ahalik eta filmik onena egin nahian, eta gustatu zitzaidan hainbat herrialde nahasteak film zoro hau egiteko. Benetan divertigarria izan zen, oso atsegina izan zen, herrialde ezberdinetako esperientzia, eta beraz etxera itzultzen zarenean pentsatzen duzu. Ez da zaila izan, baina nire bizitzako momenturik onena bizi dut, eta horixe sentitu nuen. Juliette eta gainerakoi esan behar dizuet, bukatu genuela, estrenatu aurretik, eta oraindik ere sentsazio hori genuen non elkarrekin geundela, oraindik ere, bukatutakoan ere, eta banekien espaziora jauzi egin behar nuela, gainerako film guztiak atzean utzita, eta banekien Julietekin jauzi egin behar nuela film berri horretara. Eta nolabaiteko apustu moduko bat izan zen, eta bat batean bertako doktore izan da, nolabait bigarren zuzendari bihurtu zinen, ontziko bigarren zuzendari zinen, antolatu egiten zenituen gauzak, eta bar, eta nolabaiteko zuzendaritzat hartu zen judan zure hile luze eder horrekin. Beraz, benetan Juliette eta nire arteko harreman hori oso berezia izan ere urte beran bi film egin dituen eta erabat aldatzen zen agertokia. Eta ez du tristura ekarri nahi, baina filmaketan ari ginenean nire ama hiltzen ari zen Parisen eta beraz ospitalera itzuli behar izan nuen. Eta benetan etxekoen artean egotea bezala izan zen, familian egotea izan zen, ere filma hortzegoen nire ama ere bai, eta erabat osotasun batera heltzen zen, eszena oso bat hortzegoen, eta denak zuen zer ikusia bizitzarekin eta heriotzarekin, ez tristurarekin. Bai, eta astrofizikariekin eta astronautekin ere asko ikasi genuen eta ulertu genuen nola espaziontzi batean azkar joan zaitezken, 8 minutuan egon zaitezkean, eta beraz haiekin elkartzeak dena hain tangible, ukitzeko moduko egin zuen, eta pentsatzen zenuen azkenean egin genezakela benetan, eta hori, sentsazio hori horrek begiak ireki zizkidan, izan ere beti iruditu zait oso urrun dagoen mundu bat dela, eta ezinezkoa dela, eta egia da zaila badela, baina bazegoen egia bat ahal izatearen egia horren atzen. Bai, eta Europako astronomia zentroan egon ginen, eta bertan denbora igaron genuen, eta hango makina trebatu genituen, bisitatu genuen, eta han bagenuen hola pantalla handi bat, non benetako astronauten bizimodua ikusten zen. Eguzki sisteman, noski, lurretik gertuago, ez eguzki sistematik kanpo. Eta bertan, komandanteak 2 orduz ikusi nuen nola makurtuta zegoen, zerbait egiten ari zela, eta pentsatu nuen, zertan ari da hor 2 orduz, nik bizkarra baino ez nien ikusten, eta loga, gurekin zegoen emakumeak esan zigun, arazo bat zeukala, izan ere bere komunak blokeatuta zeudela eta konpontzen ari zela, komuna konpontzen ari zela momentu hartan, eta horrek asko elkartzen zituen, nolabait, elkartu egiten gintuen. Amaitu egin behar dugu, beraz, txalo bero bat eskainiko diogu film bikain honen taldeari.